Olan egin dugu euda amasatzi urtez. Eta olan egun egin dugu orain. Aurten ere olan egin dugu. Alderdia Bizkaia dintzat, Bizkaia Bizkari dintzat. Eta Bizkaian, eta alderdian daukagun pertsonari hoberena, pertsonari egokiena, erabaki egin dugu gure hautagaia izateko. Iñigo Urkullu! Iñigo! Arro! Sentitzen gara zutaz. Arro! Alderdi bezala eta lurralde bezala. Eta jakin badakizu, zure aldamenean egongo garela. Zure aldamenean, kodo kon kodo zurekin.